Gaur Nafarroan aurkeztuko dugun ekimenaren abiapuntua, urtarrilaren 8an Bilbon presoen eskubideen alde egin zen manifestazio jendetsuan kokatu behar dugu. Handik hilabete batzuetara, apirilaren 9an, Bilbon aurkeztu zen egin dezagun bidea ekimena bere sustatzaileen eskutik. Alegia, euskal gizartearen esparru ezberdinetako hainbat persona. Egin dezagun bidea ekimeneko sustatzaileok, euskal preso politikoen giza eskubideak errespeta daitezen, eta Euskal Herrian elkartu ditzaten eskatzen dugu. Hori izango da egin beharreko lehen urratsa, batetik amnistia eskuratzeko, eta bestetik errepresio politikoak etxera bueltatu daitezen. El objetivo de esta rueda de prensa es presentar a las personas promotoras de la iniciativa Egin dezagun bidea en Nafarroa y anunciar la manifestación que hemos convocado para el próximo 3 de julio en Iruña. Llamamos a la sociedad navarra a salir a la calle, porque es el momento de decir basta a esta política penitenciaria de venganza y exterminio. La política penitenciaria debe pasar a claves de resolución del conflicto y para ello es imprescindible que las situaciones más extremas que padecen los presos y presas políticas vascas sean desactivadas. Horiek horrela, irmoki honako hau aldarrikatzen dugu. Eskubide guztiak dituztela, euskal presoak Euskal Herrira. Bizi bitarteko kondena ahalbidetzen duen doktrina indargabetzea. Kondena bete duten presoak kalera. Kondenaren 3 laurdenak bete dituzten presoak kalera. Eritasun larriak edo sendaezinak dituzten presoak kalera. Isolamendua eta bakartzea bukatzea. Hacemos un llamamiento a todos los agentes sociales y políticos, a todas las personas que apuestan por seguir dando pasos hacia la resolución del conflicto, a llenar las calles de Iruña el próximo 3 de julio. El reagrupamiento de los presos y presas en Euskal Herria y el fin de las situaciones extremas en las cárceles es una cuestión de urgencia política y también de urgencia humana. Prolongar el sufrimiento de tantas familias nos parece una crueldad a la que se debe poner fin ahora. Creemos que es necesario salir a la calle y plantear nuestra exigencia a los gobiernos. Uztailaren 3an, igandearekin, eguerdiko 12etan, Golem zinemetatik, milaka lagunek manifestazioarekin bat egingo dugu behingoz euskal presoen zein hurbilekoen eskubideak errespetatuak izan daitezen. Izan ere, Euskal Herrian nahi ditugu beren eskubideen jabe. Gure herriarendako bakea nahi dugunez eta gatazka konpontzea nahi dugunez, ezinbestekoa ikusten dugu bide hau amnistiarekin bukatzea. Etxera bueltatu daitezen, bai presoak eta bai arrazoi politikoengatik ihes egin dutenak. Egin dezagun bidea!